Casa Jara, Tola, González, estas las misioneras, la otra, todos eran cuarteles. Tiraron tabiques, la Casa Jara no. Que Casa Jara era para, como ser el ayuntamiento, pero al ayuntamiento ibas cuando nacían los niños, pero para papeles de... para ir a Durango, porque a Mondragón no se podía ir. Claro. El Guetar vez, de ahí barrera vez, fronterio bueno, frentia bueno. Así que joan zinekin bilobora, da, horra joeteko bizan papela, mendira joeteko, da joan bizan agerra. Eta horko WhatsAppek, Horrek esan... Palaziotako WhatsAppek ez diren agertzen. Danak egia, bestekaldien egu ezen danak. Bestekaldien ero ez da Ba, ez da. Etxe asko egu ezen utzik. Zubia bizidan leku esan, zera, Cruz Roja. Han egozan nire gizona 16 urteaz, egozan notak hartzen, egiak eta eriduak eta hartzen, da gero karzelan egozan, horretxetik. Gero joango gara zure gizonaren gana, Da, oin opus dauen lekuen, hori zen ospitala. Hospital militar. Horrego zen enfermerak, mediku asko. Zin da kalie? Lakari buskantza. Buskantza. Bai, horre medikotanok eta eotezit, arepeta garran eotezit gurien. Eta asko jate ginen horra zera. Eta danak, etxea hundixek danak egu zen kuartelak egin. Da gero jentiak eukazen etxiak hartuta erropa garbitzeko, o eura garbitzeko, eta etxietan danai ematen zen laguntasuna. Ez da izan konpontuko ziren, baina jente guztia esan garbitza ondo.